Kaixo, Juanjo naiz, mankomunitateko etxeko konponketako tailerrekoa. Eta gaur, monomando bat konponduko dugu. Beste bat, erosi beharrik ez izateko. Bueno, badira monomando ezberdinak eta hemen bi arruntenak ikusiko ditugu. Guk barruan badu kartutxo bat, barrura iristeko edo badera bi modu. Tornillo batzuk kendu behar dira, orduan izkutatuta egoten dira. Adibidez, hau kenduko bagenu, hemen kendu dugu, hor barruan tornillo bat aurkituko genuke. Ez da ikusiko segurazki. Baina gehienetan halen tornillo bat izaten da. Orduan, haien giltza batekin irekiko genuke. Edo badira beste batzuk, hemen dutenak, estalki bat, eta tornillo hori kendu beharko genuke, barrura iristeko. Hau irekiko dugu, pixka bat zailago delako. Orduan, tornillo txiki badu, eta aholku bezala nik ere ingo nuke. Apoia jarri konketari. Bestela, erortzen bada, arazoak izango ditugu. Orduan, hau sartu, ikusi barko genuke zein haien den, zenbakia, eta lasatu. Lasatu, ez kendu. Gutxienez saiatu ez kentzen, bestela eroriko da. Orduan lasatu eta beti ikusi, gero esango dizuen nola atera. Orduan, kanpora. Hemen dugu, kanpoan. Eta tornilloa hortxe geratu da, beraz, txikia den. Aterako dut, ikusteko. Ikusi, imaginatu, hau erortzen bada, ziur aski zulotik joango dela. Ez da oso zaila jartzeko, hasieran ematen du zaila da. Haien balin bada, hemen sartu, hor, zutik utzi, eta berriz enroskatu pixka bat. Punta atera baino lehen. Vale. Orduan, hori alde batetik. Orduan zer dugu hemen? Badu hemen enbellezodore deitzen den hauetako bat. Orduan gu saiatu behar dugu beti ia erroskaz ateratzen den. Ehun itzuli edo berrehun edo ondoren ez bada ateratzen, pentsatu beharko dugu, hau presioz aterako da. Edo atzazala sartu, edo destornilladore batekin forzatu dezakegu. Edo horrela, edo segun, ikusiko genuke pixka bat nola atera. Ni baditut atzazaleko honak. Kanpoan. Gero hemen badugu, pieza hau, izan daiteke, ezberdina izan daiteke. Ingles giltza batekin ireki daiteke, hemen plastikozko balin bada, askotan da, gogor dagoenean, arazo bat izaten da. Saltatzen da, batzutan. Ingles giltzak bi aldetan ikutzen du, ikusten baduzue. Baina, pikoloro edo deitzen den hauetako bat, erabiltzen badugu, ikusten baduzue, oso interesgarria da, lau aldetan harrapatzen du, orduan, indar gehiago egiten da. Sartuko genuke. Eta hemen dago kartutxoa. Tiratu. Eta beira, holako batekin joan behar duzute Iturkin biltegi edo denda edo zue jaingo duzuen nun erosi duzuen hau. Edo ez badakizue, saiatu beste berri bat erosi eta ikusi beharko genuke zuloak nun dauden. Bultzatu. Nabarituko dugu hor sartu dela, bere lekuan, eta alderantziz orain. Banan, kendu ditugun gauzak, jartzen joan. Hau, saiatu hasieran eskuarekin egiten, bestela gogorra hasten bazaretez, ziurazki gaizki harrapatu duzuela. Estutu, bizkatxo bat, pasatu gabe. Eta hemen batzutan badugu aukera jartzeko alde batera, edo horrela, edo batzuk ere
jarri dezakete horrela. Guk, erdian jarriko dugu, estutu, pizkatxo bat. Ez bagara oso trebeak, agian egin barko genuke hau. Lehenago, prestatu, eta jarri. Orduan, badakigu hor dagoela sartuta. Hortxe. Estutu. Nabarituko dugu, estutzen dela. Eta, ireki ondoren, ja, iaia, berria bezala.